Baionakoak, errobi taldekoak, guztiak gizonezkoak. Hauei euskal kultura asko gustatzen zaie eta euskal kantu herrikoietan espezializatuak dira. Horregatik, ospe handia lortu dute Baiona txipian eta Baionara joan gara eurek ezagutzera. Baionako taldean bigote anez baditugu. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi. Gure taldean eskual kulturaren mezulariak gara. Eskualerriko jai giroa erakutsi nahi dugu. Batzuetan instrumentuak erabiltzen ditugu. Euskal ikutua emaiten laguntzen digute. Gure eronkaria handiena dantza egitea izango da. Guri eskual festak gustatzen zaitugu eta humorez gainetik ibiltzen gira. Aupa beti, Baiona! Asmakizun bat zuentzat, etxekoentzat. Zein da Euskal Herriko elkarteetan gehien abesten den kanta? Baionakoek dakartena nik uste dut zerrenda horretan agertuko dela. Baiona eta El Menú. Camarero, señor, camarero, señor, ¿qué hay para hoy, señor? Un buen menú. Solo mi asado con patatas fritas, esos huevos hígado, liebre, chateaubriand. Solo mi asado con patatas fritas, esos huevos hígado, liebre, chateaubriand. Sopa de albondiguillas, caldo de tortuga, sopa húngara, consomé de almejas, gran cocido parisien, huevos al gratin. Sopa de albondiguillas, caldo de tortuga, sopa húngara, consomé de almejas, gran cocido parisien, huevos al gratin. Con ensalada, buen menú, señor. Con ensalada, buen menú, señor. Y frescos calamares, pescadillas, salmones de mar, bacalao a la vizcaína, con pechuga, seca, concha, sábalo blanco, al América, y pesar relleno, todo asado. Con ensalada, buen menú, señor. Con y frescos calamares, pescadillas, salmones de bacalao a la vizcaína, con pechuga, seca, concha, sábalo blanco, al América, y pesar relleno, todo asado. Con ensalada, buen menú, señor. Tenemos con señor. Frito de espinacas, berenjenas fritas, habichuelas, frijoles y tortillarón. Frito de espinacas, berenjenas fritas, habichuelas, frijoles y tortillarón. Crema, tocino del cielo, mazapán, natilla, flan de francispan, flan de avellanas, frutas, queso, roquefort y también gruyère. Crema, tocino del cielo, mazapán, natilla, flan de francispan, flan de avellanas, frutas, queso, roquefort y también gruyère. Y después...
Zorionak! Beñat, mesedez! Hazen olako menua. Menu, bai, Menu erra. ederra biziki. Bai. Horiek guzia jaten mazuzte, nunbait zer izan da, Zu apetito honekoa. Biziki apetito honako, biziki, agirita, Beñat, eta humorea ere badaukazu. Bai, behar da. Eskertzekoa da, begira, menu zoragarria eskaini diguzu eta nik postrea jarriko dut. Maiz aldizarri bat. Bai. Eta zuk zekarrik duzu ardoa? Ez. Ardoa ekarri duzu ez. Bera da postrea. Bera postea, bai. Postre ederra da, Erra, bai. Eskerrik asko. Pelota egin, bai. Aduze poste honak hemen, bai. Denok gatu gea hegoaldean oso ospetsu den talde batekin, Golden Apple Quartet taldearekin. Beraile badute abesti honen berzio oso gamberroa. Hemen ikuste gamberro xamarrak zuek zeatela, ez? Gamberro. Humore hona da. Hau humore hona biziki, bai. Beti. Kurioso da lehiaketa batera aurkeztea, hemen inorri izan gabe. Hori, ausartak zeatela ikusten da, ezta? Edo, autoestima oso altu daukazue, edo onak zeatela argi daukazue. Eta zuk zer uste duzu? Autoestimu altua edo onak direla? Nik beren buruakiko konfiantza ikusten diet gehiago. Konfiantza. Konfiantza, Zuen buruakiko. Bai, ondo. Ba, ondo. Bai, ez? Ondo, bai. Primera, Oberenak, ez? Oberenak. A ber, Jose Mendizabalek zer esaten digun, Jose? Ez da dudarik, Ba, nik ikusi dut taldearentzako abesti komoda dala, ez? Askotan abestu duzuen abesti bat, eta guretzako oso ezaguna. Horrek bere alderdi onak ditu eta bere alderdi txarrak. Konparaketak egiteko aukera gehiago ditugu, eta horrelakotan kantua oso ondo egin behar da. Afinazio aldetik egon dira arazo batzuk, aguduak egin behar direnean gora iristeko arazoren bat, eta zuen artean zalantzak ere izan dira erritmo aldetik. Bai, dena den zerbaitek esaten dit, zuek beste gauza gehiago egiteko gai bat zaretela, eta nik hori ikusi nahi dut. Ganiz gauza egiten aldu gero, Ganiz gauza, bai. Adu usaila eta holako zer batzuen egiteko. Hori badakigu. Eta zergaitik aukeratu duzu helmenu? Jaleak zaretelako, apetito honekoak? Ba, denak untsa ikartzen baitugu, baizo, eta eakusteko eta bai honan eta ere emezela ondo jaten dela. Ez dira emezik eta platonak, hane jaten dugu untsa. Bueno, baskaltzera menu hartzera. Baskaltzera egin behar duzu egilan. Eskerrik asko. Baiona, deskantzatera, eskerrik asko. Agur Beñat. Dantza gutxi. Ba, gutxi, ez da ere, guretzat, dantza eta dian eta kantuz, ez da ere. Jarraitzen baduzue, dantza egingo duzue? Bisten da. Nola egingo zenuke dantza? Hola? Jo, ja. Ze impresio? Zer impresio ordena, hoberenak gilera, eta biziki ondo izan gilera, eta ez dakit, ez. Kantatu dugu, usaila dugu mesela, eta gero ona bagira onak, eta ez bagira ez onak. Baina zu... Uste dut onak girela, Zuk uste duzu gaur aurrera egingo duzuela, edo ja hontan bukatuko dela hojapideiko esperientzia? Ez dut uste eta hemen bukatuko den, uste dut indun zerbait bestek ez duten egiten. Zer? Kalitate biskat? Hiru epaileetatik zein da gehien gustatu zaizuna? Esango jazu, badakizein esango jazu. Erdiko hori. Karo, neska, ez da. Neska ederra da, Maixa. Bai.